Kaixo alto. Kaixo? Zer zaude? Ondo esamarko dugu. Ondo? Ondo, bai. Egugarri hona egiten du, eta... Bai, ederra dago. Gaur, bueno, lanerako aprobetxatu behar, baina ondo. Hola, alto bendiruzte, andoainkoa okomezkoan dago, irudan bizizaga. Bai. Gipuzkoako pertsonalitzako eta bi alduz irabazi dituzu, lautan sailkatu zaga finalista bezala nagusienako, baina nondik datu gauzalaria izateko zena ongi. Bueno, nundi datorren nik uste dut etxetik. Etxetik. Bai, gure eta zalea zen, bersotan ere bazekien zerbait. Amona zena ere bai, amonak ere bersotan bazekien, nik ez nuen inoiz bersotan entzun, baina omen zekien bersotan ere. Eta batetik pentsatzen dut afizioa hortik. Eta gero eskolatik. Eskolan lantzen hasi ginean zerbait, bueno, ikusi, gustatu, etxean aipatu, poliki bide hori hasten da. Bertsolaritzaz gain, irakina da ingenieritza ikasi zenuen zergatik. Bueno, ingeniaritza ikasi nuen, bukatu gabe utzi nuen. Bukatu gabe. Bai, gutxiren faltan, baina bukatu gabe lanean hasi nintzelago. Zergatik, behar bada beti gustatu zaidalako gauzak eraikitzea, gai mekanikoak, eraikuntza orokorrean olako gauzak. Eta iruditu zitzaidan, ikasgai interesgarri bat izan zitekela. Gero egia da, lanean hasi nintzenean, oso bestelako mundu batean murgildu nintzela, eta ez dudala geroztik haren faltarik izan. Eta orain hizkuntzan nabilinez, gero hizkuntzako ikasketak egin nituen, gizarte hezkuntza ikasi nuen, eta orain, eskoletan hori. Zemuzkoa da bertsoa irakastea ikasleei. Bueno, ikaslei irakastea bera komplikatua da gauza askotan. Gauza askotan, ze ikasleak oso anitza dira, ikasle asko ditut, 1000-tik gora ikasle ditut, orduan, badenetarik aurkitzen duzu, gela guztiak ez dira berdinak, eta hor, kokatu egin behar da, ezta? Bertso saioetan ikasitakoak asko laguntzen du horretan iritsi eta hortara kokatzen, ezta? Baina behin irakasten hasita, bertsoa irakastea berezia da. Ze azkenean guretzat pasio bat da, bizitza osoan egin dugun eta egiten jarraitzen dugun zerbait da, eta alde horretatik motibagarria. Umeak edo ikasleak edo nola agertzen dute ikasgai bera? Nik esan nuke ondo, umeentzat, ikasleentzat orokorrean uste zerbait dibertigarria dela, edo desberdina, edo berezia, ze, claro, suposatzen du eskolaz kanpoko norbait etortzea, eta hori beraia izaten da zerbait berezia. Suposatzen du jolas egitea, abestea, gero, batenetarik ez, nik uste ikasle batzuei gehiago gustatzen zaie, beste batzuei gutxiago. Hizkuntzarekin lotuta dagoen neurrian, batzuk hizkuntza maila altuago aldute beste baino, eta orduan bere zailtasunek ere mugatzen dute beraien pertzepzioa. Baina uste orokorrean positiboa dela. Bertsolaritzak dago txapelketetan egon zea, komentatu dugun bezala, edukin duzuela momentu zailen bat edo urduri jarritzea. Urduri beti jarri behar da. Beti. Bai, eta bertso saioetan ere bai, urduri jarri behar da, puntu bateraino. Bai, tentsio hori behar du. Momentu zaileak asko, ze plazaz zabiltzanean ere izaten dituzu eta txapelketetan dena handiagotzen da, dena magnifikatzen da, eta orduan txapelketetan urduritasun momentu horiek askoz ere tentsio handiago dira neurri batean, ze erantzukizun kolektibo bat ere badago eta gauza asko eusi gazteri ez da. Bai, nik uste momentu asko, txapelketa bakoitzean gainera bereziak, desberdinak, baina horietan denetan ikasten da. Zure ustez, zer dago plaza bateko saiotik beken bertsoa bultatzea? Aldea handia, izugarria, eta era berean alderik ez, esan nahi dut. Batean zein bestean bertsoa da, eta berdin egiten da. Gertatzen dena da, bertso horri dituen edo bertso hori sortzeko momentuan dituzun baldintzak desberdinak direla.
bek batean, batetik daukan volumena, 15.000 lagun dira, bestetik daukazun erantzukizuna, individuala, zure helburuak, zure erakutsi nahiak, zure eskaini nahiak, eta kolektiboak, proiektu bateko parte geran neurrian. Bestera alde batetik, lehiaketa bat ere bada, eta zu azkenean lehiaketa horretan zure onenak emateko prestatu zera, eta saiatu nahi duzu, hori erakusten aldezun neurrian, eta tensioak, otoritasunak denak baldintzatzen zaituzte, ezta. Orduan alde horretatik bada pixka desberdina, baina bertsoa bera bere horretan berdin egiten da. Luzagori saria ere bitan irabazi zenun, Irabazi parte hartu, irabazi ez, bertso honenaren saria eta hori bai. Saria bera ez nuen irabazi, baina parte hartu eta bertso honenaren sariak eta bai, hori bai. Eta sariak zeuria zuetzako. Sariak nik esan nuke direla arrazoia ematea edo berrestea egiten ari zaren lan hori, ezta? Zu bertsotan ari zarenean lanketa luze bada, azken finean urte askotako bide bada. Eta bide horretan sari batek edo sari izan diteke lehiaketa bateko ezin bestelakoa ere, esan nahi entzuleek ematen dizuten oniritzia edo nolabait da berrestea, zure lana bide honetik joala edo baduela emaitza positibo bat, ezta. Eta animatzen zaituzte eta laguntzen zaituzte. Zer eman dizu berrikeoak altu? Gauza asko, lagun asko, lagun berezi asko, eman dit motivazioa, eman dizkidu gure guztiak ere. Eman dit beharra da Euskal Herria ezagutzeko aukera paregabe bat, Euskal Herria barrutik ezagutzeko eta hainbat txoko, hainbat jende, hainbat ohitura, hainbat jai, hainbat momentu ezagutzeko aukera. Eman dit nik uste dut mundua ulertzeko modu bat, bizitzeko modu bat, ze bertsoa ez da sortzen dezun hori bakarrik. Bertsoa da zure buruarekin, aurrean daukatzunarekin komunikatzeko modu bat, konpartitzeko eremu amankomunak sortzeko modu bat. Orduan, hori dena ematen dit bertsolaritzak, hori dena ematen dit, emango dit, espero dut, nahi nuke behintzat ez da. Azkenean nire burua eraikitzeko, bai individual bezala eta bai gizarte baten barruan nire burua eraikitzeko baliabide bat. Iguran bizitzea eta iguran ere kontatuko zenun berrizoe bat. Bai, jaietan ditu, datorren astean abestu berret, herriko jaietan ere, herriko jaia dira orain eta badauki da beste ere, bai kantatu izan dut, bai jaietan eta bestelako ekintzan ere batzutan ere bai. Eta noainez? Andoainen ere bai, andoainen ere askotan, bai, azkenean urte asko dira. Bai, mina izuko, eta zera. Zuri? Eta bidaliko diego musu bai ueko zilei. Bai, noski baietz, jarraitu gozatzen. Agur!